Dokumentala da ardatza da intsumisioaren mugimendua, mugimendu antimilitarista eta antimilitarismoaren barruan intsumisioaren mugimendua, baina intsumisioaren mugimenduaren barruan guk egiten duguna da fokoa jarri bereziki 6 personajerengan, 6 personaje bere garaian izan zenak intsumisoak, eta denak ere konpartitzen dutena gauza bat. Egon zirela Iruñako espetxean preso. Eta egon zirela Iruñako espetxean preso nahita. Alegia, bere momentuan plante egin zutela eta estatuak 2 urte eta 4 hilabetera zigortu eta gero eskaintzen zien alako erredentzioalako kanpoan betetzeko aukera hori baztertu zutenak, alegia uko egin zutela aukera horri eta nahita sartu zirela espetxean estatuarengan kontraesan hori sortzeko, ez? Eta, ez zian 6 bakarrik izan, asko izan zian. Eta guk ingo duguna da, foka beraiengan jarri, beraien historia kontatu, eta beraien historiaren bidez, historia orokorra kontatu. Zer izan zen intsumisioa, zer izan zen intsumisioa hemen, Euskal Herrian, zergatik, eta zer izan zen mugimenduaren arrakasta, ez? Arrakasta izan zen jakita antolatzen, arrakasta izan zen historia kolektibo baten sinistea, eta arrakasta izan zen, azken batean, soldaduzka bezalako instituzio batekin amaitzea, ez da? Hori da. Bai. Eta beste alde batetik, dokumental honen historia hau ere neko partikularra da, ez? Kontua da 2012an Iruñako kartzela bota egin zutela, kartzela berria eraikitzeko, eta intsumiso batzuk, hain zuzen ere dokumentaleko protagonistak izango direnak eta beste batzuk, nahiko azkar ibili zirela eta sartu zirela espetxera. Geratu zituzten irudiak espetxe barruan, geratu zuten beren burua beren ziegan, adibidez. Bani hemen izan nintzen, goatzen ez zuen ezaguna, ez da bizar pixkat sartu zian, da goatu zituzten momentu asko, eta izan zen momentu oso berezia. Ez dago oso ondo grabatua, baina badago grabatua. Eta orduan, Gaizka Aranguren izan da pixkat bultzatzailea, ez da? Dokumentalen bultzatzailea. Eta orduan, material hori da nolaitera abia puntua, ez? Baina, daukagun materialarekin eta grabatuko dugunarekin ikusten oso dokumental txukuna geratuko dela eta interesgarria, ez? Ze kontutan hartu jende askok gaur egun ez dakila zer zen soldaduzka, zer zen intsumisioa, mugimendu hori ez du ezagutu, eta nik uste jendeak ez diola, batez ere gazteak, gaur egungo gazteak, ez diola ematen garrantzia, ez jakintasunangatik agian, ze garrantzia izan zuen mugimendu honek, ez? Orain momentu honetan planteiatzea, ze planteiatzen nahi dira, segun eta ze partido politikok derrigorrezko soldaduzka berriz bueltatzea, ez? Pentsa 18 urteko ume batei orain esatea, aizu, 18 hilabete pasa behar dituzu, ez dakit nun, Tenerifen edo Almerian edo nire lehengusu bateri tokatu zitzaion Kanaria irretara joan behar izatea. Orduan, beti nik uste garrantzia badula, ez? Gogoratzea eta batez ere ospatzea. Dokumentala dozka osagai pila bat, ez genuken egin nahiko talking head esaten dena, ez? Elkarrizketen bidezko dokumentala, neko genuke gauza gehiago ikustea. Eta horregatik baita ere ari gara finantziazioa bilatzen, eta guia denboratxo bat, eta daukagu ambiziotxo bat, ez da? Ez dugulako egin nahi erreportaje bat, kontatzeko pixka bat ja ezaguna dana, baizik eta dokumental bat, non jendea dakinaz aparte ikusiko dituen beste gauza batzuk, ez? Beste gauza batzuk egingo zaizkinak berriak, egingo zaizkinak ez ezagunak, ez? Diru laguntza publikorik ez dugu jaso oraindik eta horregatik aurten 30 urte betetzen direnez, iruditu zaigu momentua iritsi dela, zerbait gauza batzuk bai daude grabatuta, baina
falta da gehiengoa eta urtengo San Ferminetan konkretuki grabazio batzuk egin nahi ditugu eta hori finantziatzeko crowdfunding bat sortu dugu. Crowdfundinga berkamin dago, baina informazioa jasotzeko gure webgunean sartu eta informazio guztia dago, nola parte hartu. Webgunea da zenbakiarekin biurte.com, hori da webgunea. Eta oraingoz horrela finantziatuko dugu. Espero dugu diru-laguntza publikoren bat edo beste jasotzea. Eta oraingoz hortan gabiltza. Falta zaizkigu 3 aste kanpaina bukatzeko. Eta diru pixka bat jaso dugu, oraindik dexente gelditzen zaigu. Eta 5 eurotatik hasita jendeak parte hartu dezake eta horren truk badaude hainbat sari eta errekonpentsa eta animatzen dugu jendea hemendik parte hartzea. Guk ezagutzen ditugu, ezta? Dokumentaleko protagonistak, Gaizka Aranguren, Tonino Carotone, Juan Cruz Lacasta, hiru horiek dira esan dezagun ospetsuenak, gero beste batzuk. Horiek ezagutzen genituen, ezagutzen genuen beren ibilbidea pixka bat, baina polita dena da hori, ezta? Garai batean intsumisoak izandakoak nola gaur egun segitzen duten intsumiso izaten nolabait, ez? Eta ze ikasgai ederra utzi zuen haiengan esperientzia horrek, ez? Nahi ere, erabakitzen dezunean zuk arrazoiren batengatik edo beste batengatik izpitu kolektibo bat esarkatzea eta individualtasuna, narzisismoa, egozentrismoa baztertzea, horrek nola aldatzen zaituen naiz eta esperientzia gogorra izan, kartzelan bukatzen dezulako edo dena delakoa, baina nola aldatzen zaitun eta nola bilakatzen zaitun gerora izango zaren persona, ez? Eta niretzako oso ederra da hori, ez? Nola segitzen duten bakoitza bere esparruan, oso esparru ezberdinetan egiten dute lan, bakoitza beren esparruan segitzen dute nolabait ere gizartea hobetzeko langintzari lotuak, ez? Hori da niretzako gaur egungo gizartean ikuspegitik behar bada aterako dokumentaletik atera daiteken ikasgairik politena.